Aitor, enteratu atza horrekoan ze gertatu zitzaion gizon bati autobusa batean. Bihotzeko amanta ia hiltzorian egon zela. Bai, enteratu naiz. Ezkerrak, zerrozpenazekin nobit zerrela. Aizu, horrelako kasu batean zu ausartuko zinateke ez dakit laguntzea zerbait egitea? Ez nuke jakingo zer egin. Hortaz hitz egin dezakegu, Aitor? Bai, nola salbatu bizitza bat. Egia da. Goazen. Goazen, nola salbatu bizitza bat. Oso Aizu, hona iritsi gara diara, zer egiten duzu hemen? Dian gauza asko egiten ditugu baino hementxe, espazio hontan, Bai. irakaskuntara dedicatzen gea. Ara, zer da hemen erakusten dezutena? Ba, orokorrian saiatzea irakastean pixkat egunerokotasunean gertatu daitezken gauza aurre egiten. Zer egingo deu, pertsona bat gehatu iten baldin bada, hil iten baldin bada gure aurrian. Zer egingo deu, pertsona batek tragantamendu bat ukitzen badu. Zer egingo deu, zauri bat egin eta norbaitik kura bat inbar baldin badiogu. Kas nahi azute zeo ze egiten? Ba, etorri, reportzukin etorri naizela. Kaixo, Arratsaldeon. Arratsaldeon. Hementxe dazkat nire reportuak. Venga. Ba, nerekin hasiko zeate RCP bat ikasten. Vale. Nala azkenian kasurik grabena aurkitu dezakeguna kalian. Aizu, Eider, eta noiz egiten da RCP bat? Ba, RCP bat egiten da pertsona baten bihotza eta birikak gelditzen dienean. Bueno, eta Eider, lehenengo gauza zer egin behar da? Konortea galdu duen ala ez, baloratu behar dugu. Eta hori nola egiten da do? Horretarako deitu egingo diogu, oio egingo diogu eta mina egingo diogu. Pako, aizu, Pako! Mugitu pixkat. Pako! Orduan, urrengo pausua. Hori da. Bere arnasa baloratuko dugu. Hone egingo duguna da gure burua, Bai. bere aurpegian parian jarri, Vale. bere bularria begiratzen. Arna sartzen duen bai ala ez? Hori da. Bale, Eider, Ikusten dugu bularra igotzen den ala ez, eta Vale. sentituko dugu gure masailean haizea botatzen duen edo hartzen duen. Begira. Oain ja esan dezakegu pertsona paradan dagoela. Vale, Ja ez- detektatu dugu pertsonari RCP egin behar zaiola. Bai. Lehenengo jakin behar deguna da, nun egin behar degun RCP-a. Vale. RCP egin behar dugu, bi titien artean, Bai. ingo dugu marra imaginario bat, Bai. eta txilborra eta bere kokotxaren artean de bai, beste marra imaginario bat ingo dugu. Gurutzatzen dien lekuan, hor izangoa, RCP imarko dugun puntua. Goran dagoen eskua, cruza ingo dugu, azpikoaki. 30 pultsazio ingo ditugu, Makarenan ritmoakin. Dala tu cuerpo, alegría Macarena, de tu cuerpo para hoy se venga. Eta hau izango litzateke RCP bat egitea. Bueno, nik guain erakutziko dizuet, airebidearen buxadura baten aurrian nola jokatu, vale? Esateana atragantamiento, Bueno, jungo gara pertsona gana, inklinatuko diogu pixka bat aurrera, Bai. eta omoplatoen artean, 5 kolpe gogor emango dizkiogu. Horren, ingo deguna da, Heimlichen maniobra. Heimlichen maniobra egiteko, egin behar da, bueno, eskua itxi, Itxi, eskuina, eskua, bale? hartu, bihatz potoloa, Bai. horrela itxi, Bai. beste eskuarekin lagundu, eta hementxe. Jarriko diogu Aitorri, Bai. simulagailua, eta horrela ikusiko dugu, etxian ikusteko nola Vale. egiten da, bale? Bai, fuerte mamertzaile, 2, bai. 3, 4 eta bost. 5. Eta orain, eskuak horrela, Vale. bale? Hostia, Aitor. Oso ondo. Vale, mentxe. Eta fuerte. Toma, vale. Ez, ikusi duzu, Jarri, jarri. eta ez banda ateatzen, segi, eta segi. Mendaje guztik hasiko ditugu beti borobila egiten. Bai. Hartuko dugu kopeta, Ongi nahi torre. hori da, eta beste bat gainetikan. Oso ondo ikusten zaizu, ez? Bai. Oso ondo ikusten Da ari burua da. ez Oso begia, ondo ez? ikusten ari da dana. Egin behar dugu, Goraka. atzera eta aurrera. Hola. Oso ondo? Bukatuko dugu, bendajea, beste bi buelta borobil egiten. Ez, uste. Beste bi buelta zirkular egiten. Bueno, kuadrilla, lehendabiziko gauza eskerrik asko eta zorionak egiten duzuen lanangatik. Animatzen zaituztegu etortzera, probatzera eta ikastera. Gauza oso importanteak direla, ezta? Ez gara superheroiak, baino bizitza bat salbatu dezakegu. Eutxo horreri, venga, Aitor. pasa? Aio! Adelante. Zenbat ikasi duen, Aitor. Hau praktikatu da. Gaurko honetan pila bat ikasi dut benetan, Mikel, zu egola zai. Nire ikasi dut eta zerbait getatzen zaizunean, nik zabatuko zaitu. Hori pozarra ematen dit. Eta gainean ikustut hau denok ikasi bar dugula, Denontzat oso garrantzitsua da. Eskerrik asko, Aitor.